Basoan hartutako lurra erabiltzen du bere jatetxeko, plateretako bat egiteko. Beharrezko analisi guztiak pasatu dituen lurra da eta segurtasuna bermatuta, sartzen du osagaien artean. Naturarekin lotura estua duen sukaldaritza berritzaile honen egilea, Yoshihiro Narizawa da. Naturako gaiak jateak sentimenak pizten dituela, esan digu. Lurra eta egurra jateak gure zentzuak pizten ditu. Japonia estaltzen duten milaka zuhaitzen egurra ere erabiltzen du sukaldariak. Egurra txirbil bihurtu eta ogia egiten du gurinarekin nahastuz. Inguru giroaren iraunkortasunaz erabat kezkatuta dugu sukaldaria. Baskulinari zenterreko ikasleen aurrean, sukaldariek horretan badutela zer esanik adierazi du. Sarritan izan da Euskadin eta hemengo sukaldarien lana ere goraipatu du. Hemen sukaldari eta bezero oso onak daude. Eta gureari japoniar tradizioa batu eta prestatu du Narizawak txipiroi eta piperrekin egindako platerra, Euskal Herria omentzeko.